Kaixo, ni Ainhoa naiz, eta nire gradubukaerako lanean energia komunitateen garapenerako erramintak aztertu ditut. Energia komunitateen helburu nagusia energia berriztagarriak bultzatzea eta gure eguneroko energia kontsumoan herritarron parte hartzea sustatzea da. Nire proiektuan bi azterketa kasu bereizi dira. Biak autokontsumo kolektiboan eta sorkuntza fotovoltaikoan oinarrituta. Azken finean, energia komunitateen tamaina ezberdinek duten inpaktua aztertu da. Era berean, bi azterketa kasu hauekin bi mekanismo landu dira. Batetik, koefiziente dinamikoen implementazioa. Hauei esker sorkuntza fotovoltaikotik lortutako energia guztia era eraginkor batean bana daiteke. Bestetik, komunitateko bateria bat implementatzea aztertu da. Honi esker, behar ez dugun uneetan lortutako energia biltegira daiteke gerora erabili ahal izateko. Emaitzak aztertuta, esan daiteke energia komunitateek badutela hobetzea bai autosufizientzian baita kostu eraginkortasunean ere, baina horretarako legedia hobetu behar dela garapena bermatzeko.